Ze orduan, mutilek bere batzuk aurrera ikisteko edo ikisten segiduteko aukera bazeunkien, ez da? Bai, gabien, por ejemplo, Ibarren eskola armeian, egot esan, lotornos. Ege esan egunez biharra talarrien, da arratzaldi urte zanien, gaberan emote ben eskola armeian, ofizio ikesteko. Bai, gau eskola modure edo antolatute, ez da? Eta mutilek horretan ibilten ziren. Bai, asko, bai. Ze enpresatan bere hasteko, beharren hasteko, hasikeran aprendiz modun edo sartzen ziren? Bai. Beti hori esan ikesten, enkargau geotezin bat edo bi, da makinetan da biherrin erakustotzen, da ensei da jentik biherrin ikeste ban, Bai, beharragaz batera ikisi, ez da? Da gero, eskola di planu da manejetako da holan, pixkat eskoli bihar. Baina ostantzine biherrak normala egiteko, tornuetan da ensei da ikeste ban jentik. Bai, ze gente gaztizan generalmente. Bai, gazteak hasten zirenak, ez da? Bai, gazteak.